ezkontak les. Kuriosoa da komunikazioaren aroan inkomunikazioa izatea nagusi. Kuriosoa da inoizko konexiorik handiena dugunean inoiz baino isolatuago sentitzea. Kuriosoa da hiperkonektatuta gauden garaionetan hiperbakarrik sentitzea. Nahi baino gehiagotan kontakturik gabe, kontak les. Ostegunean auzoko kutxazainetik pasa nintzen diru ateratzea eta bertan ere kontak les. Txartela kontakturik gabe erabiltzeko aukera eman zidan bankuak eta pentsatu nuen osoto dugun hartu kontak les hori, kontaktu esa, progresoaren eta modernitatearen ezaugarritzat. Ez ordainketa kontuetarako bakarrik baizik eta gure harremanetan ere. Eta tristea litzateke, ez? Nik ez dut nahi kontakturik gabeko bizitza bat. Nik behar dut, behar ditut, bezarkadak, lastanak, bostekoak, behar dut azala. Eta kuriosoa da, hiperkonektatuta gauden garai honetan inoiz, baino isolatuago sentitzea, bakarrik sentitzea, nahi ez dugunean ere, bakarrik sentitzea. Gaitz hau, pandemia garaian egin zen ikusgarri, adinako jende gehiegi bakar-bakarrik hiltzen ikusteraino. Kuarentenagatik isolatuta bizi behar izan ginen egunetan, ezkutatuta dauden bakardade asko azaleratu zitzaizkigun. Bakarrik bizi ziren agureak, etxipenak jotako gazteak, tristura, melankolia. Eta genuen onena, eman genuen, eta antolatu ginen, eta zaintza sareak eraiki genituen. Eta kuarentena amaitu zen, eta gure etxetatik atera ginen, eta urteak pasadira baina, eskutatutako bakardade horiek ez dira desagertu. Endemiko izaten jarraitzen dute. Gaur egun, hiperkonektatuta bizigaren garaian, bakarrik edo inguruan inork ez duen herritar asko dago gurean. Ez bat edo bi, milaka, gehienak eskutuan. Eta itzalpean dagoen arazoa argitu behar dugu, izendatu, azaleratu eta politizatu. Arazoari buruzko elkarrizketa plaza publikora eraman behar dugu, ausart, jokatu. Eta ez da erraza izango, ez. Jakin badakigu ez dela erraza bakardadeari buruz hitz egitea. Jakin badakigu zein ausart izan behar den norbera, pausu bat aurrera eman eta laguntza eskatzeko. Jakin badakigu gehienetan, badirudiela ez gaituela inork entzun nahi ezin gaituela inork ulertu. Jakin badakigu, bihotzak ihes egiten digunean, arnaz hartzea ere kosta egiten dela. Baina hala ere, zailtasun guztien gainetik, bakardadeari buruz hitz egin behar dugu. Azaleratu eta politizatu. Hau ere, herri gisa. Izan ere, arazo bat dugu herri gisa eta horren bestez, irtenbidea herri gisakoa izan behar da. Kolektiboa, komunitarioa eta publikoa. Pepe Mujikak esaten duen bezala, izaki gregarioa gara. Pobrea, komunitaterik ez duena da. Eta gugandik haratagoko kausa bat behar dugu bizitzari zentzua emateko. Erortzen garenean jaiki alizateko oinarri izan dakigun. Bizitzan sede bat izatea, 21. Mendeko pandemia handiena den depresioari aurre egiteko bidetako bat da. Eta zorionez Euskal Herrian eutzi diogu nola edo hala zen komunitarioari. Eta esango nuke komunitate baten parte sentitzea eta funtzean herri proiektu baten parte izatea, helduleku garrantzitsua izan dela gu guztiontzat, gutako bakoitzarentzat. Beraz, ez dadila aria eten eutzi diezaiogun balore kolektibo eta komunitarioei. Auzolanari, lankidetzari, eutzi diezaiogun herri proiektuari. Herriak bakarrik salba dezakelako herria egin dezagun elkarrekin. Zaindu diezaiogun elkarri.